Arituko dira. Aurrera. Benetan argia, eguzki txurta berua. Bertan jatorrizko jarkiak, izaren izpiak, bizkutzua. Edo zergatza asko baino lehen, gure bi maskota presenta bako duzuzuen. Ari, Nacho, atea! Bueno ba, xarra itezela! Horren, kriston gorila bat ikusten da. Claro, arazne gustau hitzaio gorila. Eta bere lagunin ego. Orduan, ume bat haintzen txikia, buruan hanketako usaia zuela. Gero zakurranekin ezkontzean, satan engainatuko dute. Ez obetetzagatik pagari gabe, 70 ere. bueno, flipo, explica pixka zein behar dugu zuen gudan hoi. Ingarde esperimentu bat maizena eta urekin, eta Gero saio bargea arrautz bat hemen dio sartzen zukin. Eta gero saio bargea ardo honi kolore aldatzen. eta mazura solido, gara? Aproba. Itezu hola. No fuerte, eta ezin da sartu. Aimartean lehiaketa bat. Vale? Lehiaketa dentzue da bizkotxok dekoratzen. Eta orduan, behar ditugu bolondrez batzuk. Gure famatu guain, hoben aukerako dute.